Ninaz Javier Azumendi Iriondo, ni jaixo nintzen Markinen, karseletxien, han osaban naukezelako eta etxien, orduan, umi jaixotek ospitxala ezaguten, orduan, erungatxuen ni eta nire beste arreba bebaiara, ama umi itxe gogula eta jaixo ginen gu. Itzetez, han jaixoenaz, gero hasi pertiken. Eta Markineko karseletxien. Fetxie, 1995, Maitzako tabi. Azumendi? 1995. Hilabeti? Maitzako tabi. Azumendi Iriondo? Ez? Iriondo bai. Zenbat urtaz ez zinen eskolan? Uste dut zazpi naukezela hain da. Osa, zazpi maitzin zazpiin eta oktobrin hasiko nintzen, imaginetan. Bai, neutzeko bai. Fijo zinek izan da baina bai. Eskola zaren gire zinen? Bai. Ez dakit, ezin dut. Egon nintzen, eskola zarrin egon nintzen pixkat. Patxik ardutza betorri zen ara eskola, eta orduan hori bai akortenaz. Eta gero ensegida, urren gurtien, edo ez da inizen baden por aina ban hor. Patxik ardutza zure gintzu da? Gaztiago da. Patxik ardutza nire baino gaztiago da, eta akortenaz beraz sartu ezin de eskola eta zelan ibili izan eta hori bai bauke, baina neuk ez dakit, zazpi edo zei, igul zei izango nintzen ez dakit. Bai, zei. Zei ez igul. Apurrat kontau, ze eskola eta jutez nirengo, gero bestera? Lehenengo nintzen horre eskola zarrien, maixo txikixaz, Emiliano edo, ban izena ez. Eta gero esatu modun, pasau nintzen beste eskolara. Eskola horra, eta horre honitzen 12 urta arte. 12 urtaz, uda baten junitzen eskola partikularra Markina, Artxinako eskola, klase partikularra gartza, eta han saltu nituen Etxebarriko lagunek eta hori, eta Etxebarriko sobretodo, ez dakitze gaitxik hori, eta gero handi pasau nintzen igendun ingresu edo eskola esamina bat, eta sartu nintzen eskola laboralin. Hori izan 12 urtaz. Eta honitzen, 14 urte hartu urte bi nitxuna, kurso bi. Gero kurso bihin, eta aldena ban handik, honitzen 2 urte etxien, eta gero 16 urteaz honitzen Galizia. La Coruña. Ganaderitza edo ganaderitza, eitxa pixkaten nahi noan uri temio ikustetaten eta hane honitzen 18 urte arte. Ikasketak eitzen hontzen? Ikasketak eitzen honitzen. Zenturan eitzena? Escuela de Capacitación Agraria, Guisamo, La Coruña. Antxe honitzen bigarren urtien, atanaban traktoran karneta atateko aukeri okinaban, inaban teorikia, gero udan amaitxu nabanien kursue, gatu nintzen bertan, erreten batzuk zuan erretenak eta itxen eta karneta ataten. Orduan atanaban karneta segundako karneta, kotxiana, orduan ferrolen atanaban karneta, esaminean ioskuen, Satixe merkia hemen behin, gogoratzen ez hori, zen nire arrebak orduan hemen ataban eta esan diferentzi bestiala. Eta nik ganu di oso hona pasana bana. Eta, ia etorri nintzen karnetaz, eta, gero hemen, hasi nintzen pixka biharrein, gero atanan primerako karneta bebai, eta gero jonitzen soldau, 21 urtaz. Jonitzen Balentzin, malo hilabete. Eta, gero bazen nintzen baserrixen pixka biharrein, pentsaroan karnetaz kamionero iztie, baina, ez tozten urten temiek,
Eta, bueno, gero basarrixa segidu naban, basarrixa eta basuen, neukezan alkarraz horre pixkate hori inde, haitxas eta naztien, eta, bueno, hor segiduen duen denpora pixkat. Harikita tepilo bat azkenien. Espero, hori zuek maiordomu zaiela pixkate ezan albude, baso barro bat eko zuzela. Bueno, Zeran beste ez dut, beste ozen baina, hori gero zen. gu ginen arrenteruek, honek gure usabanok aukezan 33 basarri uste dut Bizkai guztixen, eta orduan nire itxitzek, eruteban berritxo ingurue, Mendexan hauen beste bat, Areatza inguruen hauen beste bat, eta bueno, horreta, baina apurka basarriak eta desagartzen juzin, eta bueno, gero hori puesto hartuan nire itxek, eta ni segiduna nire itxaz, eta guk besti pailtzen edo, persona nagusitzen da juzan, eta gu izeginen Bizkaiko dana hartu gendun, ja, haitxe hauela dino, Bizkaiko horre basarri guztixen, basarriak salduzin geixenak, bat edo bi izenezek, eta orduan gatu zin horren terrenuok, baina Bizkai guztixen. Baina, bueno, hori ja nik haitxaz eitzen naban, da segidu naban hori eitzen ez, da segitzen dut. Eta gero, 2006 edo lan, orduan aukezan nik ez nebeixe basarri zen, eta nahiko nazkauten hauen gauzakin, eta zuberta honitzen Solano bataz, nitxotzal Solanoaz, eta berak peuken beste jente bat, persona bat, pina oso nagusi izana, eta basoko temak eta erututzen zena, eta orduan ni proponu jozten nahusten joila, eta ia beran temak erungo, haurin temak, familixako horrek erungo tenitxun, eta bueno, ni aspertuten egon ez pixkat beixekin eta hori, erabagin hauen baietz, eta orduan hasi nintzen pixkat, lehengu osango itine, eta gehi Solano, zati bat, danak ez, horrek eruten. Gero, 2000 urtien, esni eta dana laganaban, eta pixkat hasi nintzen, neuk jente bat hartu, eta biharrien baso mailan, neuk ekipue, neure basoek, inonak, udaletxeko oso batzupe bai, eta horako gauzak eitzen. Maiordomu dut hori ez da. Bai, hori da maiordomu, Monteru. Ni leku batutan esatuzte basarriko fulanito, por ejemplo, ereño esatuzte Gabikako Monteru, Gabikoko basarri zeruten, esan gurie, nire usabana, eta orduan Monteru, Gabikako Monteru nire izena hori da leku batzutan. Azpego importantina da poltsina. Katalunia uznenien, zeurtetan? Bueno, hori astu ikate bai. Esan da hortik hasi. A ber, bai, nik Galizin inaban hori, Eskola de Capacitación Agrarial Jefe de Explotación, zan titulu lehentxo baten honitzen begire berai, urtebiko hori, eta bueno, gaure hartien, ikaslien hartien, igendun asoziazio bat edo alkarra egongo ginela, ez da gizarra eta bat abesti biharra topo gontzela, eta biharra esan pizkat, bai granjetan eta hori, baina geixa igulo, representante modu, bonu esaltzen edo pentsu esaltzen edo horreta, eta ni justo soldautzatik etorri nintzen nien, de hecho, osten batek, horko jefetxoanak edo gurpun epinien duenak, Katalunian hablaba aukera bat, biharretxeko granja handi bat. Eta, bueno, nahi bozu telefonu hori, eta de hecho, osten alkarre egon ginen, telefonotik berbetan, desauzten betxo etorri, eta biaji pagukotzut. Arutze honutze pagukotzut, eta ikusi. Nahi bozu interesta madatzu, torri eta konponduko. Bueno, bezan, Katalunia joanaz, ikusi ingo bintzat, eta jonitzen, eta ikusi nahan kriston lautadak neri dan zen, sort, konkretamente, hor loterixita jokatzen da, oinazko. Eta traktorak eta hori, eta ni etxien herripak eta ikusitxe eta gauzak eta hori, bueno, pentsa aproben bidot. Eta, bueno, aproben duen, bueno, esan urrin inetxetik, beste ambiente bat, eta hori, eta bihar modu basarrixan hori da, eta, bueno, 6 hilabete initxun, agostura arte dolan,
eta oso aspertunaz eta ezin dut. Eta gero hurrengo ozta junitzen ikusta eta hori aldatu zan dana eta zan granja handi bat eta nik eta beste batek eruten duen. Zan esperientzia bat egur, aztuten hau, baina bai. Apur bate... Eskondun dela eta zen bide usuak, ez da? Noiz eskondu zinen? Eskondu nintzen 1998 zuen ostien. Zuek 1998 Gabonetan zen eta eskondu nintzen aprilien. Orduan, gogoratzen az, pentsatu egunken pertiken bizetie, obra baten bizan, eta obra itxen gabezela, horrek zuek eta zein eskaioli emoten gabizenan, zelako zuenak goraberi izen zen hori, ez? Eta, eskondu eta baso pilo bat errejaten zen, nire usobanak eta hori, eta bihar pilo bat ondan moduen, baso bertu jaten, eta gogoratzen az, eskondu nintzen nien, zangoiti boda inbiteuna ban, eta etorri zen, eta zauzten, Javier, tranquilo. Coge los días que necesitas y ya empezarás a esto. Eta aurretik, claro, gauza preparatu eta ez dakizan, eta hor eskondu, eta neure biharra hori izan erretako pinuok manejau, gero sartu, eta holako gauzak. Handera izena? Amaia. Amaia Arrizabalaga Gerrego Mezkorta. Biharrarako matematikit, gazti... Bai. Eskola, hasi zinen akorde, eskola zinen, eskolatan, zer lagun, zer maixu? Hasi nintzen, beko hor eskolazarien, hori da lekuen, jubilauen hori da lekuen. Ez dauketela olako akortenez, asientukin deseo zer, baina tempora oso gitxi honitzen. Akortenez lagune, por ejemplo, Patxi Gardotza, gero nausixeu Pedro Mario Kola eta bentxeu esan, baina ez daukete gero olako hori. Gero pasa ginen bestera, eta bestien bai, zelako pupitriek eta neote ginen, eta, ikesi hoxe, hori, gero etxera jute ginen baskaltzera eta, porque, claro, nahi daukaz arraba bizarra hauek eta bi gazti hauek, eta arraba bizarra hauek, por ejemplo, gatzezin bastalotzan baskaltzen. Eta ni, claro, pixkate hori, eta ni etxera jute nintzen baskaltzera, eta orduan ez, arreba pesar, hau mutila umi hau eskola, oin zuten bada gupe jonen bikau eta etxera jute zin. Tempora txarra honin eta bastalotzan estozkon lagaten pasetan. Ez gaur hemen gatzeza eta orduan eskola osteri eta, itxi esan, bi eta gero partikularra behar ginen ordioztin edo, ez? Ordioztin ez iluntzien edo partikularra eta behar asko goten ditzen. Baina iluntzien hori izate zanpetzeten dut. Orduan barriro bajatzen zinen, iluntzako? Ez... Berandu etxera jun. Eta gero domeketan zazpireta umezta. Pelotan egin eta marretan etxera. Eta bronki. Berandu zailako eta orduan, gero, diferente esan orduan, ez? Jote zen marretan eta itxurriñon bizizan jentie, esate batean Jose Itxurriño difuntue, san konsejala, eta bajatzen zen amarrak inguren bajatzen zen aderutz, etxean amarretakue, eta Josean plenura, eta hor txekurseta ginen. Esaten dut Jose Itxurriño, aten zinen gotean, bera etortzan moduen, gizun handi bazan, eta katxaban ekarte ditxun arkondela zurixe zapatak hori, eta kriston hori, etortzan. Eta, gerua, ia iluntzien eta zizan mesie, eta orduan, dano bajatzen gazte eta zar, batzuk hori, eta zuen urdinoletakuk eta antzaikuek eta danok alkarra zor. Ia orduntxa maitxu zen zazpiritako mesie eta zazpiritako goxeko pelotak, eta gero hasi ginen gabeko partera emoten pixkate jaixetan eta hori, eta orduan goxien lo, zazpiritako mesek izagun orduan, eta arratzaldien hori. Zapaturi paseo hori mesia. Bai.
Esko orduntxe radikal gatu zen zapatuten meseta hori, klaro, domek libre, baina guk orduan ja gauk esan, 16 urte hori, eta ja pizka esan eskusa bat igul, aurretik domeketan urteten du, guk basareko domeketan urteten du, domek arratzaldien. Hartute, zinera ondarrua, eta autobusien, askartzeixen hartzen duen autobuse patxiek eta hor bat zeginen hori, eta ja, zapatu hasi zaren meseta, nintzen meseta juten nintzen beste batzuk ez, baina meseta eta ja urtetako martxi, eta ja astu zen pelotie eta... Boster ez da, gure meratzen honean goizien, da zeitek dut zen daro. Hori da. Horiko ikusi, bilarrein jokatu Bilarreinan hori, eta gero udapartien eta jaixek eta hori, eta... Dantzaren neske izkertu dantzan, da... Gero... 18 urte orduko bai, guaz eginen ondarrun hartu autobuse, jun deban hartu trena, eta jun arrona, la cabaña. 18 urte orduko, eta txotxo nuen osa, eta ondarrun markinen, eta baleki, hori, eta eta ja baina 18 urte eskokun, kotxi bat ematek ja naukena ban 18 urte zauki, baina etxin bai lantzin mien, eta gero lagunekin eta ja azte zaila diferente, ez? Baten ja jaixean, jaixe hemen. Eskola gotxuk gora? Bai. Eskola? Zue eskola hasi zinen, eta ia zeagortu zen eskola, eskola zeagortu zen, barrizia zeagortu zen, asignaturak zeitzen gendun, Ez dakite, sarrekue benetan egin nazak hortan, haintxe honitzen hau denpora pixkat, eta barrexen beti hori, gero tonze farin etorri zen, eta hiladan ipini eta kalkulo. Zola esatzen, pregunta hori eta aztu, zola nahi txezan be. Zate bana, 2000 por 3,25, da, 2000 por 3,25, tanto paso a darla. Bai, zozerrolako zan. Hori 125 por 2,30 da. Tanto. Eta, memorxek, geru eta geixa itxesan hori, akorten ez hori, hiladan plantau eta hori. Baina, orduan, kursuk eta bauzan danok batera itxe gendun, ez? Dano ginen, han ezagun gaztetxo, sartxo, ez dakite gure izelan... Da liburu bazetako arrete zen, zelako liburu zen, ze ikasten zeneten liburu? Ez dakit uixen, ez akordetan liburu, ez zelako liburu gara baltxan dezu, ez dakit. Bakit poltzatxo bat ez ibiltzen nolako, telasko maletatxo bat ez ibiltzen nela, zelan zan, entziklopedia zan. No. Perfectamente. Bai? Lehenengo liburu ez gero. Bai, Lehenengo liburu toko nahan bildu baina. Eta eskolan zelan izan euskeraz, alzan nahi? Ez. Guk eskankixen erderaz, nik erderaz, gure etxin beti ondi Santanderinuk eta zeo zer egingo du, zarek euskaraz ezakixen eta nik erderaz etxizan itzeko hori. Baina, ni horrek fasteixetozte edo hori Don Emilianoa euskaldun esan. Eta arek beti erderaz eta nik iztak izelan ikesi gendun. Abase hostiaz, eta beti erderaz, inbizan. Eta erderaz. Euskaraz bapes, gero kanpuen bai, bebai beti berritxun eta euskaraz, eta hori bai konturatu nintzen, gero laboralako nintzen eta markinarrak erderaz etxeber. Eta, gu, Irisoitxekuk, Etxebarrikuk, ez daki Ailustikuk, eta beti batze ginen, eta markinarrak hori. Eta ni oin, harritxute gatzen az, harritxute edo, inoz hori, pasau di urte pilo bat, eta kintxuk, eta hori, eta batzega, eta markinarrak, eta hori, eta erderaz, eta euskaraz da. Zuk euskaraz badakizula, eta ni petin dut euskaraz, eta ez da nungu, nire itxe ez dakit nungu de. Eta,
Baina, markinara beti euken hori jokeri, eta ni hori gaitxik etxabarrikukin eta beti etxabarriko, alustikuk eta isuitxekukin, eta horko beti herri ondartarrakin bebai, bebai, beti euskaraz. Baina eskolan beti erderaz. Entonces da finek esakizelako hori, eta Don Emiliok hori, eta bueno, alde batetik horreta ikesi gendun, ez? Don Emilio, zezan, hemen eskola barriku, udaletxezarriko... Bixetakoa. Bixetan eusan, bastante denporan eusan, porque ni Don Serafina esango nintzen urte bete edo bi, tope, jota, 12 urte arte, ez dakite hori baina horako bat, oza, bixetan, Don Emilio, hori gaitxik matematikaz, la de Dios, baina beste geografiz zelako izan bez. Jo, liburuena... Eta honeken Mari Carmen panaderak, izaskun, menu udaletxezarrin, inoz bera egon zara handereño, maistri edo falta zanin, baina igual hori neskekin dago zan. Zezue, neska eta mutil batera zeu ezen klase? Sekulo bez. Sekulo bez. Ni egon itzen bebai, honetxaz Loli, Sopabrizan Andrias, Aitorren amaz, hortxe etxe horrek, zelan de panaderitxak ondoko etxitan, ude baten egon itzen gure itxen, partikularrek eta hartzen bai, ontsa ordonaz bai, Loliz. Horri izan milioiko maistri, ez? Hortxaz ude baten ez dakit, noz? Ze hori, zozer udan aprobetxetan hori. Zemat urtaz? Eskolia metxuta gero, edo? Udako denpori izan hori. Udako denpori, etxine hori bizala, nire amak esaduzten, basar txartontek izala bihar, eta ez du itxoen bizala. Goratzen ez. Eta udan juten nintzen horrexe. Gero bai juten nintzen antxoa, hori aurre asko ez, antxoi eskolatik urten, eta diru pixkatetxeko 3-4 ordu antxobi eguenin, eta jenti falta da, eta hori, eta zapatu maten eta bai, eta urte baten, ze urte eta markina eta juna horretik, Osa, 12 urte orduko. 12 esaldena markina, eta 12 urte orduko, 10-11 edo, eta nintzen. Moixekin. Bai... Plastikoa zen, mandala intxokia lotuta. Bai, prakamotxak ibiliko ginen ordu, ez dakit, baina bai, imagineten da bai ez. Eta, gero, por ejemplo, urtenerak eta, guktiok eta markinen, eta, Carmenak izete zinguretzako, hori, Tiana eta Jun, eta asan, argixe hori, bizikletanik ez dago lehen guzuei, bizikletik endute hori, bertikenet ezauen ordu, landau nahi be, eta akortenaz, lehen guzuk eta markinen, ni baino sartxoak eta hori, eta, antxik izan gane bizikletan eta. Eta, ondarrua eta, por ejemplo, hori eskan, ondarrune banauk esan osoak eta baina ez hainbeste relazio eta beti markina hori. Eta, akorteza kastigukin, eskolan ze kastigo? Bai, idatzi hori ez dakiz ema bider. Ez que no sé cuántas veces, 1000 veces o ez dakiz zer, hori izan kastigo. No hablar de más en baskuentze, dalakuk? Ez, en baskuentze eta ez, beste zozer gaitxik. Emilio izan, hartzen zen? Nerdea zen izan? Baina ez da euskaraz itxik eta ez nik sekulu ez dut kastigartik eta gero beste gozo nik hori falange hori kantau eta hori nien asakortzen horreaz Karasola eta horrek... Zuri mituten divertiro? Bai, ezkezke... Akordo izan danakin, da jentik ez izaten hori oso. Akordo zaten Emilio maizu dela torzen inspektoria eta Karasola kantaria. Ezen duten? Bera gori hori da... Zara zoze kantatzen dako. Nere gitarratxoa lakunde dalari, gerridik ere nabi, dalaita belari, ez da bazarra. Hori behar, eratizkunde, gabon dago kanti, zera, zuten honek, zera guztaz. Da, jote ban, Piano. Piano jote ban. Lixian, da, gutein sortzestan lixia da, gero, tatzistan eskola. Egunegari. Ero, akordena, liburu egorten da.
Akortena, bi famosu zelan edutuzko. 3-14-16. Zelan zan da, demonstrazio behien zelan, iban, dana akortena perfectamente. Zuek horrek ezan maiz eta junbia lexetezen dutela, asko? Bai, hoxe esatakuna, zontxa lexi eta hori esunein. Hori Don Emiliano esan, goxin behatzek eta pikune hot esan, behatzek eta hamar, ez da, gize ordu izet esan, eta meseta espresakuten rekreek ez da. Eta, bueno, ni beti enitzen aileetan, goxin loitxik guztetaten asko, eta justo aileetan enitzen eskola, eta nik ez dakit, gero, errekreo denpori, barru pasatu, azken nina ardura ipez, hori. Lehenko barxiekuten eta bai, hori atzo arrabiaz eta komentetan, eta, zaten, bai, barxiekutan gure jauna hartu, inbiarzetezan, lehenko barxiekuten. Eta, arek nire arrabi izatean, haurek armuzutak gero jute zile, Europinana, zure haumana, horra. Eta nire akordetenaz, gu amaiketan, jute ginen panaderixa txusku erosta. Eta lehenko barixeku zanein, emoto eskun diru geisha, 5 peseta izeleik ez dakit. Emoto eskun, txorizo Pamplona jaten duen guk hori. Be hori lehenko barixeku, eta txusku zogozugot esan ginen, amaiketan, gozik. Eta zaintzu zuen jolazak? Eskolan erkreun edo gero eskolatik urten da? Peloti. Ni, sobre todo, peloti, inoz futbolin eta baina, ni futbolin eta eskaten guztetan beti zenaz trabesa eta peloti, eta gero, elizpin eta zelan esan duen gulin ez? Badauka, napoze. Da kantoike. Kantoike? Kantoka zen. Ez dakit, behintzat atrapetan han ebiltzen ginen hori. Eta orduan bai neskata mutil izetezan, ez? Goratzen ez gehiago bat hori, egun batean antxe koske itxen alekuen, tope egin duen maite askartzeko difunti eta biso, eta benetan igartzak abialduna ditxune hori, hain ibiltzen ginen, ez dakit olako xe joko bat. Baina orduan bai neskata ibiltzen ginen, neskata mutil. Kanto bezetzen, edo kantoetan? Bai. 5 pesuna? 5, ez da, bai, 5. Ez que ez dakit. Bate bezien, da, beste kantoik kamixen beste nire. Zerriko, kantoiak. Hori nintzen, eskola zarreko zarrean da, bai, lezpien. Alapurke ez zen besti hori lezpien. Da, bezki politxea, hori gero, hane, zerine, euskal zerretzen, ona plaza parta da, una bedar zeleitu duen, erizia kontan. Bai. Hane, etxen duen, basi etzen da, etxen duen txixe etxen duen, eta hane eukitzen hori, eta eroko tenia egin. Txorreizte labanka... Eta popo dugu, nien operatu. Hori berri bizten labanka esan, pero que... Diri, espeko zekin hori, zozola. Labanka, horreteza? Nik labanke bila zen esan. Talopari. Ja, talopadi lehen komentago, baina talopadi izan ni baserretxe bajatzen ginenein, oingo bidik eta ezin, ez? Zan bide estutxue eta pinu horri zehote esan eta isotza itxoen asko, amego ingo aldin asko. Eta orduan, beti harinaring, umi eta harinaring eta laban itxezen duen, txurr, ipurtxan gainen jata jute zinen behar, talopadi, kriston plastadie atzien, eta baina, hain pixkat eta segi aurrera eta eskola, eta erdi bustitxe, eta talopadi baina, talopadak eta ni hor txerrestak eta, gero han elispan, tontorra guleko, beti gora igonten eta olako gauza. Eta gero gaur hartin bai itxen duzen guk, Iñaki eta biso karrerak eta olako gauzak. Ez da izi duzelako bidetik jun eta bakizela, baina hori eskolatik kanpora pixkat. Moztu, Iñaki beketxe, nizien apelle duk esan, difuntu, Ibarrosa, da kontau, onizatosune, eta zuen seinalie, aljarri itxein den. Bai. Ja, hasi, zerotik ezki. Zein zan Iñaki beketxe? Iñaki beketxe esan Iñaki Ibarlot. Bakizuzo, pregunta izan da, baki horrek. Claro. Iñaki beketxe da, Iñaki Ibarlota zan, Ibarlota ez dakizolan bigarrena, eta zan ni bine urtebete zarra. Hori hasi zan ni bine urtebete berandua edo eskolan. Zarra bizenaren berandutxua etorri zan eskola. Eta, bueno, pixkat zoze fallotxu eta auken, eta timidu izan, baina oso motile hori zan. Eta orduan, biso gondoko motzen jeni bino indartzu eta hori zan. Eta beti alegintze ginen,
eta ni, ez da nasa horre hori itxen. Baina, por ejemplo, ni pertiketik bajatu, eta bera beketxetik, eta ipintxe gendun egurtxu bat, eta paseta masa egurre bota, eta zenaili da egurre paseuna zena, eta olako goza itxen duzen, eta egun baten egin duen karrera bat, eta nik bialdunan beti gorutz leko honetik, neu bajatu nintzen leko txarretik gutxi perutz, eta igonao leko honetik, eta bera inoan aldrabez inotzan, eta, bueno, nire zepetik gora leko txarrien hori, eta olako xegozak inaki ez. Nire mazen, asko ustako zera txoria bixek? Oso kanpoko hori izan, bere eskola izkakon asko guztetan, sekula izkakon, bera izan eskolante hona izan mutilona bai. Eta eskolatik etxako bidin, zeintzuk jute zinetan? Ze batzerri edo bakarrik jute zinetan edo? Ez, bakarrik ez, hombre, normalmente Iñakiteni eta gero Urdinoletako neskak, eberdixen ez, baina iluntzetan da nik uste baietz. Gero goxein, sarritzen bai, daneta, eta... Zeintzan bibi etxetik bajatzeko, apur bat esplikau lekuen izanari da? A ber, etxetik bajatzeko zan, justo oin, soludokon etxien artian ondotik oitxipera bajatu, pista generala kursau, eta honen basue oine horre frondosa sartu etxuen goitxipera, goetxeko erreka. Erreka, baina oin dauen zubitxu barik, eskumeko partin jauen beste zubitxu bat, eta dauen bide estu bat, bide zindorra, eta araxe bat egin da, eta gero igon, eta gero, montetik goitxipera, gero eskilarak, hau esan, nor monten oina etxaboli dauen lekuen, han goitxipera, bide barik, antxikuan etxian beko partin, hau esan, eskilarak eta bajatzezar justo itxurrira. Hau esan hori bideoi, eta hombre, ni goratzen az, inoz, hori, por ejemplo, neguen eta, eskolara egunez zute ginen eta ez, baina gabaz eta iluntzien eta oso ilun eta izetezan oso txarra esan ikusten eta hori. Eskola hortixik beti, eta Urdinoletak eta bajatzezin beketxin bera, eta gu hor batze ginen alkarraz, edo ez, hor eitxe ginen. Gu bebai eitxe gendune, hori aztutak diote, bajatzen eitzen lantzimin kabailuaz, segu gaunken kabailu bat, eta bajatzen duzen, ni pino geixan nire arrebak, arreba nagus xeuek, bajatzen ginen kabailuaz bajatzen duzen esnik. Kantinetan, ekartzen duzen horrexe, zelanda, Agustinen izateguntzen, ari patxik honi, lotzen zan antxe kabailue, eta kantinek eta ataten duzen, eta gero neote zen, da, eberdixen, ustabe kabailuaz beti gorutz. Eta domeka tanbe bai, zego horatzen az baten, nire arreben hausia eta pixo gatu zen, ni atzetik argixe itzen eta bera kabailuaz, eta argixen jeranan zubitxik beti gorut, jata kabailu bultaka usan despista bizan itxuria, akortzen az Tomas Beketxe difuntu inakin haitxe, eta sentidu, betxo zata izen da hori eta horzen, da kabailu beko partin tenteuen. Bultaka junta, ez dakit zelan izan, eta kantinok eta deno gangatu zin, eta horretak, baina meseta hon bizen. Hori da. Argixe zelan entzuzen duten? Argixe orduan linterniaz, baina Google linterniaz. Argixe linterniaz entzuzen duten? Bai, Google linterni. Baina oso bitxitzen erabiltzen du linterni, hori etxe lehenko impactu izetezan lehenko hasieran eta hori, eta gero bitxitzen linternia zibiltzen ginen. Bebai, domeket eskolatik aparte hori, iluntzien eta hase ginen kanpora eta
normalmente nire lagunek eta bezein erromerixako lagunek zeinaki oso berandu hasi izan erromerixako urtetan. Eta orduan bai Ramon Okolakue, Kalmante, eta Patxi Gardotza, eta orduan askartzeire geixa. Gero bidi izan hobi, askartzeireko bidi hobi izan, eta orduan ara jotainen autobusa hartzen du Ondarroa eta hori. Goratzen az, linterni oso gitxi erabiltzen duen, baina egun baten edo bitzen bebai, beti gora, askartzen beti gora, goxaldien edo gabaz, ez dakit, goxaldien edo nos. Baina, klaro, kristalitar gixeuen, eta akortena zaintza untxo egun dugu zelako lekuen, haitxa arbola bat hauen, eta ez dakit, nik izon bat haguela bitxantza jaten. Eta kristonako jonu pasona, keixiek eta gabaz eta itzen da hori, bina. Orduan, alaintzen nintzen hori etxik, linterni eta bezatean, klaro, zu linterni pasaunken, ikusitxe zaitxuen zaue, eta orduan, linterni oso gitxi erabiltzen duen. Hori etxik inoz, ni meseta betorrin bierzetezan eta hori, eta horra zinaz, berritxurutzazi, eta hor bide ez du eta huenez, igul juten hitzen bueltan, bide zabalau eta seguru esan ez, ilun bauen, eta gero, behin, ilunien azte masa ibiltzen, ondo, bardin, ikusi itxuen dozu hori. Eta orduan, bai, inoz berritxure eta bajatu nintzen askartitxe bueltan, total, ibiltxe eskakun kostan orduan, oin bai. Gero, apur bat, etxeko eskuntzan sartute edo etxinen, transmisiori bat zeuen, ez dakit, oitxurak, kantak, kontakizunek, etxingura zuke erakustetuen ize. Bauen denporaik horretako? Denpori, ni ez gurinotezan bebai, nire gurasuk eta sobretu haman partetik beti izen dielixakuk, eta nire haunua, haman partekue, asko otezan gurien, eta iluntzien errezaixua. Hori izan, eta, nire arrebak eta sobretoda, dauztxo zilako eta hori, baina, falostien eta gero bebai otezan, saso baten, harto zuritzi eta hori, eta otezan hori, radixu, pinitxe, eta ez da gizia izango zen beti, errezaixu hori, eta etxin, ez olako kantuk eta guezka izen olako ama bai basan beran gauzak eta kontetan eta baina kanta hori eta ez... Eta zelako gauza kontetu zitxuna, horrek izan? Lehenako historiak, gerrako historiak, horrek gerra osterko historiak hori laurreskainko badilbena horra aldape amulatein eta olako gauza kontetu zuen da nintzako latin zen eta amulate benak izan egin nuen dauen eta gero konturetu nintzen hori. Oso batzu di, harrigarri zenik, akordo bateko oso bate, por ejemplo, nire aitzitxe zan kontularixe, oso zerixu zan, baina preguntete zontzen eta segitzaban, eta ni harritzela gauzo batzu, por ejemplo, bera, Elgoibarra jutezan ferixa, eta jutezan oinez, eta aitzitxe zelan jutezin oinez zaten altzan, eta jun madalako gutza eta hijo padi, eta batze ginen ez dakin nugu antzaiku hori, eta juten jun, eta no zetorte zinen, eta iluntzako etxar oztabe, eta zan aurintzako moguko erromerixi, horrek oso pai, aitzitxe plantezanin kontu esaten eta, aitzitxe hilzanik 14 urte nauk esela. Eta orduan, bai horrek oso pai itxosten hori. Kantaute bai, por ejemplo, hori, iparragirren kanta bat eta berak ase kanteteban asko hori, eta horako gauza peina. Amak eta, ez, eta amabe besan oso lixaku eta lixako gauzak eta bai, baina... Gara sol kantete zen duten? Ez. Banderaik egote zen kanpun? Bai, egote zen bai. Eskola barri zen bai, egote zen. Zein ebialtza bat? Lantzin bat, bai egixe da, bai azta biot hori baina. Karasol nien azakortan seguro kanta duten eta nire zazok batzu zaten. Zendo kanta nien azakortan. Perke hori dut horren nire?
Ez, baina karasole ez dago kantau. Baina, banderi bai, aztutak dut hori. Eta herrire bajatzeko zela denbora zenken? Herrire, ni bizkor bajatzen nintzen ordu launien. Eta igon 20 minutu, hori neuken hori inde. Normalmente gehitxu eitzen hau lapetzaten da, baina ordu launien bajatzen nintzen hori. Baina, esan aparte be. Eta gero be bai, oine pertikaino junbizu, eta ni izkaten hori eitzen pertika juti hori, baina ordu laun bajatu, gehitxua igol eta 20 minutu gurutz. Txarra izatesan hori zitxoan nien eta guarzolan eta guarzolak entzotzun eta eskain guzti inde eta negu oso gorra izatesan isotza itxean, edurre be bai, gabonetan eta akortan gure iseko emeteri eta gabona beti etxin pertiken celebratezin eta edurtzak eta baina askotan. Anedotie, nahikorda goza, edurrik eta pasan, honen dan autortin eskola, da plazakundako ibapes. Zago las horas? Zelan dezu? Depora txarrak eusten nien, inoak izan dut egiten, kanpoko dan autorten zinen, da unutako Andra Maizio eta Izak eta honen ibapes. Bai, zelen. Bai. Berezen? Claro. Bai, hori izaten zen, ez? Umetan eta beti urrinekoak beti lehengo etorte ziren, meseta da zer gauzeta urraku epeño. Gero guben nahusten aztxeko hau amala urte eta ja aldatzen zen asuntu, baina umetan eta fin hauek, bai, gul bai. Urraku izak eta zin etorten eskola, edurritxo balako? Urrin nineukun ba, ez dakit. Maizu bertan bizten eregin? Eregin ez da, bertan bilteko bizuen. Eta mala urtaz amaitu zen ni Markinen, gero zein zen nun, etxin? Etxin jaun nintzen, urtebi bat inure ingo nagoela, bestine eure ingo nagoela, etxin jaun nintzen, basarrixen eta biharra bauen, eta etxin... Basarrixen orduan esne baixe haunke zen, eta be bai, basoko asunto erute ben haitxek, orduan haitxaz beti biltzen nintzen, orduan haitxek kotxieken, ja hori luku zen, eta kotxiaz pinu berun bizan, ez dakizarren bizan, eta, bueno, holako xe gauzak eitzen, eta ama pesatu da haitxei lagunden bitzazu eta hori, eta, bueno, hor, alako baten, masei urtaz, pentsaban zozerre geixen bihot, eta orduan junitzen Galizia, horren eskola. Eta Markina laborara zelan juten zinen? Autobusin. Bai, autobusin juten nintzen, Tianin bazkaltzen haban. Tianin ez, bertan. Bertan bazkaltzen haban, da inoz Tianin lotan gatzen nintzen igul. Negun eta igul penstot bertan gatzen nintzela lotan, eta adan berandu arte eta hilela penstote eskolan zazpirek arte edo penstote eta hilela. Egun oso, Bai. Neutzeko bai, Eta bakitian inoten nintzen hau bai, eta Paskaldu bertan medio pensionista, zatezan. Paskaldu eskolan etxeen duen, eta nik penstotan, egun ematzen, negun bai bintzeta, Claro, pero goin oinez etorri bizan, eta, claro, jantzitxeta be, igulo, beto txoa jonbiko esan, eta basarritxeken eguen, eta ez dakit segetxe, baina tian inaskoten itzen, tian aban oso biharren amazan hori, eta danok hartu etxen horreta isegez, eta orduan, han askoten itzen. Baina izango zen, hori, gaun bueltan eta, ilune golpien, eta ez dakit segetxe zen. Baina... Bai. Bueno, elegantiago edo, berretxure, etxin jauti beste edo, no pensto diferente itxezala, autobusien gentiaz eta autobuse laupeseta, ez da izan bapaeten duen, eta agurtzen hori. Eta etxetateneko ondina hartzan hori, eta ni pensto, lo bakite tiani itxen hori, akordun ez kuartu bezalan hori. Eta, Paskaldu han, itxeen. Eta herrire domeketan eta bakatzen zeinetan, baztalotan zeitxu zen duten, konta hori xeako duen?
Bueno, normalmente, domeketan eta meseta eta bajatze ginen eta, zapata ziginen beti biliko ginen, eta hortxe aukitzen duzu zapatak eta beste zozerbe, anorak, olako hori, eta bastalotzan etxean duzen guke Petranien, gaur lekutxu gauken, antak zapatak itxi eta meseta jun, eta gero bueltan xe, usta be. Domeketak erropak, daztegunen erropak, eusen klabe. Baina nik pensot aztegunin eskendula itxen, Hombre, aurixe eta aurixe basan, ez dakit. Bakit aurixe eta aurixe basan, bai Petrak edo Mirenek, batak edo bestik esatozkune, gaur eso izu gora, eta ez hori, eta ordune, errespetoen behar zetezan. Bai, da baskaltzen duen. Eske, porteko boturie, prozesin egin bai. Zure gorteza handi bera ekartzeko handaik eta zer enterriak gorteza? Bai. Bastautzan zera egon da zoze, duk zuzun zer? Bai, niak horten az Pedro Antzei eta honek bombatxok eta zelan etorte zine bombatxok eta kentzen zituen gero eta handi, baina ez dakit zein izango zan ze. Por ejemplo, neure hau maigul, izango zan, 65 nil zan. Nik 10 urte nago zan. Eta gizon handi batzuk kajia hartute. Por ejemplo, nire aitzitziltzanin, nik uste dut antzain euken jep bat, Lucia, eta aitzitxe kotxin bajatu gendula. Daukete arrezelu hori. Baina zan handeru, osoko, Pedro Antzei, eta itxurrinoku bat ematu, ez dakit nik Pedro Antzainek gogun dauket, bombatxok eta hartzen zituen horrek, gero elisa juteko, eta zapatape bai, eta gero bombatxok kendu, eta zapatak handeru zin horrek. Gero hari motejakuen zozer jateko eta hori. Bastautzan, gara zen txurrien hori gurutzat duen, gara handi gelixera, prozesin egin. Bai. Eta arek erropak eta aldatzen behar, kriston izarri aldixe batakoen bajatuen bide pertiketik handi, Zeiz azpide txandaka. Txandaka, esan bai, ez dakit. Bai? Eta izako bizkotu. Ez que, hanek dut esko atala izuz. Baina ja izan diz beste basua asuntu honetan, ez dut inguru dizik ez. Horrem ez tebeze, baina, Amaitzeko zuek, zeu mutila, gero lau neska. Etxin gazauen diferentzizai? Andabezko biharren bat, zu besten bat, danak itxezin duten? Nik danai hori dut eta danai ondo esan. Ni atendi dituzten dizkak. Zu ondo bizizan eta hori. Ni goratzen ez, por ejemplo, ni oso lentu nintzen jaten. Eta ni harrikuk eta hori peskatzen guztan du orduan gitxia, eta arrebak egitxe behin dana. Hori ez daukete lotzaik izatu gortaixi eta. Eta nire itxitxek, esaten dutzen, honek ez da jan behitzen hori, eta oso lentu nintzen jaten, eta orduan itxitxek eta laixosu, mutila onduz hasiko da hori, eta geldi jaten abanik. Etxeko biharrak haurek, por ejemplo, arrebek izaten daue bai, nire hauma geixotu zanin, nire hauma pertikeku, haitxan ama, bera gatu zala haitxaz haitxei laguntzen ganau eta hori, arepa amala urtaz eskoli lagai bala, esaten, ni, klaro, enazak hortan horrez. Baina, berezez, haurek etxeko biharrak, eta kanpun be bai, kanpun be, basarri zen egoten zen sardau itxeko eta hori, baina, igun neu librien, igun elmin maditu hori zatozten azela. Mutxil bakarra. Diferenti bai, betxo, ontsa, nahi dauket arreba bat 15 urte gaztieuen ibeño, iratxe. Eta atzo beraz berbetan eta pixka komenta benotzen eta hori, eta klaro, bera hasi zan oinez, baina ensegida, klaro, orduan bakarrik hauen, beran edadekoik eusuen bakarrik hauen. Eta orduan kotxiaz jun eta etorri eta gora, eta baskaltza bai pertika etortzen, gero urte gitxiez ajuzan markina jongo zen. Baina, total aldatu zen, berape bidik eta badakiz zoz erreiban,
baina, bakarra eta gatu zen, ja galdu zen generazio, gero kixonako eta borra usan, baina Arekin ez, eta orduan, aportan ez nago eruten nagoan eta bera eta Jose Luis Azpiazu, Peruneko, kolatikoetan, tostezin bertxure eta arek esan uste bete doi, iztxule bera bertxun bakarrik. Gero, bera Bersosan Martina eta besti ondarroa. Zide mundu aldatu zen. Hori bidik eta kotxik mundu aldatu zen. Bai, orduan aldatu zen, eta claro, hori da mogoztorten gaztean ibeño. Muy bien.